funtsezko konpetentziak. Haur hezkuntzak haurraren garapen integrala eta harmonikoa lortu nahi du. Etapa honetan hasiera emango zaio funtsezko konpetentziak eskuratzeko prozesuari. Hala dio 75/2023 dekretuak. Baina zer dira funtsezko konpetentziak? Non ikusiko ditugu? Gurekin dauden haurrak biharko egunean helduak izango dira. Artisauak, arrantzaleak, medikuak, poetak, maisuak, musikoak, maistrak, herritarrak izango dira. 21. mendeko herritarrak momentu ilunak eta argiak dituzten pertsonak izango dira. Funtsezko konpetentziak bizitzan agertuko zaizkien erronkak ebazteko momentuan ikusiko dira. Orduan egingo dute argi. Zeharkako izaera dute, eta banaezinak izan arren haur hezkuntza etapak duen berariazko izaeragatik batzuk presentzia gehiago izango dute beste batzuk baino. Eta hezitzaileak bereziki bultzatu eta garatu behar ditu autonomia pertsonarekin lotutako trebetasun hauek. Funtsezko konpetentziak eguneroan agertuko dira. Haurrek atentzioa eskatzean, haurrei erantzuna ematean, azala lastantzean, komunikatzean, miresmen begiradarekin begiratzean, funtsezko konpetentziak inon eta aldi berean denean daude. Zeintzuk dira funtsezko konpetentziak? Hizkuntza komunikazio konpetentzia, konpetentzia eleaniztuna, matematikarako konpetentzia eta zientziarako, teknologiako eta ingenieriatzako konpetentzia, konpetentzia digitala, konpetentzia pertsonala, soziala eta ikasteko konpetentzia, herritarren konpetentzia, ekintzailetza konpetentzia, kontzientzia eta adierazpen kulturaleko konpetentzia. Funtsezko konpetentziak etapako kurrikulum elementuetan eta printzipio pedagogikoetan isladatzen dira. Hezkuntza ulertzeko paradigma zehazten dute eta gure lana egiteko estiloa markatuko dute. Gure presentzia, gure esku hartzea. Izan ere, inpaktuzko lana egiten dugu. Eragina dauka, eragin handia hazten ari den pertsonaren garapenean. Hezkuntzan gabiltzan helduok ikuspegi konpetentziala garatzeko erronka dugu, beharra dugu, oparia dugu. Aprobetxa dezagun, eskaintzen zaigun oparia, eta osatu dezagun gure ikuspegi konpetentziala den-denak gara daitezen.